Arratsaldeon guztioi, berriro hemen ditugu gure osoko jaiak. Bederatzi egunez urtean zehar, gris-grisa bilakatu dituzten gure kaleak, Santutxu arrok, kolorez, kultura, musikaz, alternatibak eta bar, betetzeko egunak dira. Aurten, jaiei hasiera emateko, Santutxuko eskola zaharrenetako ordezkariak etorri gara. Briñas ikastetxeko ordezkariak. Izan ere Santutxu historia handiko auzoa da. Industrial batera Bilbok Begoñako Errepublika bereganatu zuen. Santutxu bezalako auzoak azkar urbanizatuz. Nekazaritzarako lurrak, baserriak eta matxerri izenez ezagutzen zen esparruaren identitatea desagertaraziz. Horrela, urtez urte, gaur egun ezagutzen dugun Santutxu kaotikora helduz. Auzoaren bilakaera guztia Briñas eskolak ere ezagutu du. Nagusienok gogoratuko zarete hemen inguran zeuden baserrietaz, zelaietaz. Ondoan dugun eraiki hau ere izan da aldaketa desorekatu hemen lekuko. Auzoko transformazioaren bilduko izateaz gain, jaiek izan duten eraldaketaren lekuko ere izan dugu, Briñas. 1958 lehenengo makai hau txapelketaren batera, hasi ziren Santutxuko jaiak gorpuzten. Gerora, 1977an, lehenengo jai batzorde herrikoi sortu. Eta jaiak gaur egun daukaten izaera marraztu zelarik. Guztion parte hartzeari esker, gaur egun Santutxuko auzokideok jai herrikoi parte hartzaile eta parekideak aurrera ateratzen lortu dugu. Urte zaila izan da aurtengoa auzotarrentzat. Adibidez, denok gogoratzen ditugu Santutxuk pairatutako eraso sexista. Auzokide gisa behar bezalako erantzuna eman diegu eraso hauei. Eta denon esku dago jaietan ere horrelako jarrera salatu eta erantzutea. Beraz, gure izaerari uko egin gabe, zar eta gazte, neska zein mutil eta urrun daudenak beti gogoan, beti zuekin. Goazen denok jaigunean ondo pasatzera, astebururako ekimenetan parte hartzera. Azken finean, herritik sortutako jaiak, herria gozatzen. Si el Atleti es más que un club, Santutxu también es más que un barrio. Estos días festivos, el mundo de la amistad y fraternidad carecen de límite. Todas las membranas de la ilusión funcionan como un pulso que atraviesa todas las edades, donde el tiempo no cicatriza, con alegría y buen humor, que es el mejor traje para ir a cualquier lugar. Recuerdo especial a los que no están presentes por los motivos que todos sabemos. Gora Santutxuko jaia, Gora Euskal Herria.